Nire lagun handi batek, Asisko Ormenetak beti esaten dit, salsa bandera bat naizela. Eta behar bada hori izan liteke definizio bat, edo beste bat izan liteke agian nomada naizela, ez? Euskararen lurralde zabal honetan nomada dabilena batetik bestera. Esango nuke ere, persona, saiatzen naiz alaia izaten, esango nuke irikia naizela, saltzero xamarra bai, eta gustatzen zaitela terreno desberdinak ezagutzea. Behar bada horregatik nago hemen, Ez, iparra galduta ez nuke esango. Iparraren bila behar bada bai, ez? Beti gustatu izan du zait nire proiektuak lantzea, jakitea nora iritsi nahi dudan, zer egin nahi dudan, eta arriskuak hartzea, ez? Alde horretatik, behar bada horregatik ere aldatu dut lekuz, eta aldatu dut neurri batean ofizioz bizitzan zehar. Ez naiz oso konforma erreza egiten dudanarekin, eta beti sentitzen dute zerbait berria egin beharra, zerbait berria aportatu beharra, eta orduan terreno batean nire burua ia pixka eta gortua ikusten dudanean, edo ikusten dudanean jontxo, hemen emateko genukana ja eman dugu, saiatzen naiz beste leku batzuk bilatzen. Horrek ez du esan nahi beti asmatu duanik, eta horrek ez du esan nahi ere inoiz bidean galdu ez naizenik. Baina atzera begiratu ezkero, gustora begiratzen dut atzera, eta kanpamento asko ikusten ditut, leku ederrezko, eta jende hon asko. Horregatik nago hemen. Txikitan nintzen, nola esango nizuke, bira, ni gogoratzen naiz bi belarri hondin itxula. Eta nini ispiluan behiratzen ditzen, eta nik ikusten ditun bi belarri handi. Egiten. Behar bada horregatik hasi nintzen umorea lantzen. Hain zuzen, jendeak ez ezan barre egin nire belarrietaz esaten dituen gauzetaz baino, ez? Kirolari frustratu bat naiz. Hasi nintzen, kirola egiten, saskibaloia egiten hasi nintzen. Uste puskatu nuen 5. betaurreko parean erabaki nuen laura etzela nerea. Eta txikitan esango nuke lotxatian itzela oso, eta behar bada nire bizitza ere izan dela lotxa horren kontrako borroka bat. Oso lotxatian itzen, baina ikeragarri. Oso lotxatia. Gaur egun ere banaiz, gero eta gutxiago, gero eta gauza gutxiagotan, eta behar bada espiritu bat landu dut. Lotxa ez da galdu behar, baina oso ondo gordeta auki behar da. Esango nioke, hemen bizi behar balin badute, hemen bizi nahi balin badute, euskara izango zaiela tresnarik egokienetako bat gure bizitzan parte hartzeko, alegia. Batzuetan gertatzen da, eta inglesarekin gertatzen da, ez? Euskara praktikoa da, inglesa praktikoa da. Eta esaten duz, euskara baino praktikoagoa da Tolosan? Ez. Tolosan euskararen bidez ezagutu dezakezu jendea, ezagutu dezakezu giroak, ezagutu dezakezu kultura bat, ezagutu dezakezu eskaintza kultural zabal bat. Ezagutu dezakezu historia, ezagutu dezakezu bizipenak, ezagutu dezakezu gauza asko. Tolosan, inglesak inoiz emango ez dizkizuna, edo oso beste maila batean, ez? Neurri batean iruditzen zait, euskararekiko desatxikimendu horren atzean badagoela ezjakintasuna, kasu batzuetan badagoela arrokeria bat, klasismoa esan genezakena, eta inkluso momentu batzutan, ni gehiago naiz eta nola rebajatuko naiz euskara ikastena, eta hori gainditzen ari garela. Iruditzen zait gainera etorkizunera begira transmititu behar dugula, Euskal Herria eraikiko bada, Euskal Herrian bizikidetza landuko bada, Euskal Herrian justizia soziala garatuko balin bada, ezinbestekoa dela, inori hizkuntzarik ez inposatzea. Eta horretarako ezinbestekoa da ere mundu guztiak euskara ulertzea, gutxienez. Eta gero, erabiltzen balin badute, hobeto, baina ez da dila inor oztopo izan, beste norbaitek euskara erabili nahi balin badu. Jontxo, zaila da izen bat ematea, jende asko ezagutu dudalako, ez? Eta ezagutu ditudan eta miresmen handiena sortu diatenak askotan oso inguruan ditut, eta ez dira ezagunak, ez?
Behar bada askotan miresmena beti bilatzen dugu kanpoan eta urruti, izen handien baitan, eta iruditzen zait miresmena askotan oso gertu dugula, etxe barruan, lagun artean, familian, herrian, eta ezautu dut jendea lanean ari dana, musutruk, laguntzen, sufritzen askotan, oso eskertza gutxirekin, ez? Eta horiek sortzen diate batez ere miresmena, ez? Izena esan eta inork ezagutzen ez dituzten horiek, baina sekulako lanak egiten ari direnak, ez? Bueno, guen gogora datorkit, gaztetan oparitu ziaten liburu bat. Eta liburuaren izenburua zen por la liberación de la mujer, a la liberación de la mujer por el exterminio del hombre. Eta, en fin, bueno, ez nun jakin interpretatzen zer esan izuen opariarek. Bai, irudia zaintzen dut, ez badi irudiare. Bai, eta irudia zaintzen dut era askotara. Iruditzen zait, zuk azkenean jende aurrian lan egiten duzunean, zu ere saiatzen zaren, edo ni behintzat saiatzen naiz, irudi natural bat ematen, ni naizen bezalakoa izaten eta agertzen, baita ere jolasten irudiarekin zenbait kasutan, eta baita ere, atsegina izan daiteken irudi bat ematen, ez? Irudiaren kasuan nik uste badagoela alor fisikoa, nola zoazen jantzita. Jantziak behar bada, telebistaren kasuan, gehiago lotzen dira egiten duzun programarekin. Gogoratzen naiz, eta baita ere zuere gogoratuko zara, txiskola garaian, nik korbata jazten ditun, batzuk gordeta dauzkat, gaur egun ikusita, ikeragarria zen nua, ez? Esatzen zuen, nola aldatu diran gauzak, kamarada. Baina, garai hartan, ala jantzi ginen, eta kasu hartan esate baterako, nire honek esaten nuen. Korbatak izan daitezela, ikusteko mogukoak, baina atentzioa emango dutenak, eta hori kalean enuke jantziko, ez da erotuta ere. Gerora beti saiatu izan du naiz, jantzi eramangarriak, erosuak, eta baita dotore puntu bat daukatenak ere erabiltzen, ez? Gero zaintzen dut, nire itxura eta nire fisikoa, egunero krema ematen dut, 50 krema bat ematen dut, egunero, besteak beste, mantxak zaintzeko eta horrelako gauzak, eta sekretu bat kontatuko dizuet, begileak pixkatola bizkortzeko, hor dagoen rolling edo oitako bat ere ematen dut, piti bat nekatua sentitzen izanean. Lankidek esatik, baina horre funtzionatzen aldo, eta bera, niri funtzionatzen. Eta gero nik uste itxurarena oso garrantzitsua dela ere norbera eroso sentitzea bere buruarekin. Nik uste hori dela oinarrizko puntuetako bat. Gero egia da gure ofizian batzuetan mozorrotu egin behar dela, baina hori tolosarra izan da ez zaitateko kostatzen. Zer da? Eta parra itxeo gaina, mazto! Beno, iruditzen zait euskal humorea dela, euskaraz egiten den humorea. Hasiko nintzateke hortik. Eta euskaraz egiten den humore hori gero eta anitzagoa da, gero eta aberatsagoa da, gero eta eskaintza handiagoa dago. Naiz eta oraindik ere murritza izan. Iruditzen zait, oraintxe azkeneko hamarkada hauetan, ari dela euskarazko humorea sozializatzen, izan ere orain arte eduki dugun humore mota oso murritza izan delako, ez? Esango nuke ahozko humorea izan dela eta oso nekazalgiroekin lotutako humorea ehuneko handi batean. Gure literaturan humorearen pisua oso txikia da, ez dugu euskal idazle humoretsu handirik eduki orain dela hamarkada gutxi batzuk arte, eta gero egia da, bertsolaritzatik edo herrietako humoretik kanpo, humore landurik ere ez dugula izan, orain dela gutxi arte, ez? Nik uste zorionez gaur egun esparru hori ere betetzen ari garela, eta euskarak aurrera egiten duen neurrian, euskarazko humoreak ere aurrera egiten duela, ez? Eta alde horretatik nik uste gero eta pieza politagoak ditugula, baina bai musikan, bai literaturan, bai zinean, bai telebistan, ez? Hala ere, oraindik ere, faltan somatzen dut gauza asko. Iruditzen zait esate baterako, humorea oinarri duen musika talderik ez daukagula, humorezko literaturgintza ere oraindik ere hastapenetan dagoela, bai, baditugu utxuneak, baina, bagoaz.
Gauza asko. Faltan somatzen dut, batez ere, erabilera. Faltan somatzen dut, apustu estrategiko sendo bat. Faltan somatzen dut, euskara egotea botere guneetan. Faltan botatzen dut euskara ditzea zenbait lekuetan. Faltan botatzen dut behar bada hitz egiten dugunean ere gure erabiltzen dugun hizkerari txinparta gehiago ateratzea. Faltan botatzen ditut gauza asko, baina esango nuke faltan botatzen ez dudana dela euskararekiko gogoa, euskararekiko motivazioa, jendeak daukan ilusioa. Eta iruditzen zait alde horretatik ditugun hutsune horiek beteko ditugula hurrengo hamarkadetan. Asko da falta zaiguna, baina asko da lortuko duguna. Badago bat historikoki definitu gaituena, eta da bi eskuak patrikan sartuta egotia, ez? Eta hor, edo hitz egin, edo bertsoa kantatu, edo... Ni uste euskaldunok askotan, bai, gorputz mugimenduan nahiko zurrunak izan garela, ez? Bai, egia da beti esaten dela, nola isildu daiteke italiar bat eskuak lotuta, ez? Beste ez dakit hitz egiten. Nik uste horre ere globalizatzen ari garela. Ez dakit, zorionerako edo zoritxarrerako. Baina gero eta errexago mugitzen ditugu eskuak eta nik uste betiko posei eratiko hori ere gainditzen ari garela. Segurazki hor ere elizak izango zuen zerikusia. Azken bolo honetan, tribuaren berbak proiektuan buru belarri sartuta nabil, niretzako izan da nola orain arte egindako guztiaren laburpen bat. Tribukidekin berriro biltzea, zenbat lan egiten ari den ikustea, zenbat ilusio, zenbat proiektu, zenbat gogo dagoen bazterretan, hori biltzea izan da lujo bat, egia esan inpresio daukate informazio bilketa basatia izan dela, eta orain prozesatzen ari naizela, eta bai gustatuko litzaidake, 2 urte hauetan bildutako informazio guzti hori, bildutako sentipen horiek, emozio horiek, bizipen horiek, nolabait bildu eta ondorio batzuk ateratzea. Hori da, nire ilusioetako bat, eta nire hurrengo ilusioa izango litzateke, hurrengo 2-3 hamarkadei begira, kontutan izan da, hemen ja lanean profesionalki hamarkada bat edo gelditzen zaidala, hor serioski bultzatzea eta ekarpen bat egitea gure hizkuntzaren normalizazio bidean salto kualitatibo bat eman dadin hurrengo generazioan. Horretan parte hartzeko aukera balin badut gogoz egingo dut, ze horretarako momentu honetan beharra ikusten dut eta benetan pasioz bizi dut kontu hori. Emakume batek beste batik galdetu zion, aizu zu baldegizu frantzesez nola esaten da bai? Frantzesez? Bai, yes. Baina hori inglesa eta, ostras, beste hizkuntza badakit! Eta gero hizkuntzarekin lotutako anekdota eta pasadizo asko ari naiz biltzen bola honetan, ez? Nire grazia handia egiten dian bada, hau edia oinatiko 2 gazte, Barcelonara joan direnak ikastera eta pisua konpartitu dute Andaluziako beste 2 gazteekin, eta horren hasi dira, han erderaz, nun bizi dian eta nungoak dian, eta horrela, eta bate, oinatikoa dela, eta esan, pero ¿dónde vive? Eta, vivo cerca de, y nola esateka erderaz, Campofuola.